Egun on berriro, jamat geometriarekin jarraitzen dugu, proiekzio ortogonalekin, hirugarren helburuan, eta kasu hondan beste adibide bat ikusiko dugu, edo beste kasu bat, bai? Bigarren kasua da puntu baten proiekzio ortogonala, nio kasu hontan zuzen baten gainean, erre zuzenean. Orduan, oraingoan, suposatzen da ezagutzen duguna, izango dela, batetik A puntua, ematen diguten puntu hau, eta bestetik erre zuzena. Bale. Bi hoiek ezagututa, bilatu behar duguna da, haren proiekzioa zuzenaren gainean, hau da, A prima hori. Ados. Bueno, orduan, zer dakigu kasu honetan? Ezagutzen duguna, aurreko kasuan antzeko paralelismo bat egiten, azkenean, suposatu egingo dugu plano bat, pi planoa, hemen azaltzen dena, jakinda nolabait zuzena eta planoa perpendikularrak direla. Vale, hori suposatuko dugu. Orduan, bilatuko dugu plano bat, pi plano bat, jakinda A puntutik pasatzen dela, bai? Eta bestetik, plano horren vektore normala, bilatzen ari garen plano horren vektore normala, zuzenaren vektorearen, nolabide vektorearen paraleloa dela. Orduan, zuzenaren vektorea ezagutzen dugu, ba horrekin NP kontutan hartuko dugu. Eta puntua eta planoarekin, hau ezki dago, eh? Planea, pi planoa bilatuko dugu. Pi planoa noa bilatu. Vale. Behin pi planoa bilatzen dugula, ba, bueno, bigarren pausoa izango da, leheno bezala, zuzen eta planoaren arteko ebakidura kalkulatu, eta ebakidura hori justo proiekzio ortogonala izango da. Bueno, horrekoan bezala xe adibide bat jarriko dugu. Demagun daukagula A puntu bat, bi bi minus bat, eta R zuzena. Hemen ekuazio parametrikotan emanda dagoena. Eta hemen eskubita daukezue A puntua eta R zuzena. Bueno, nik bilatu nahi dudana da A puntuaren proiekzio ortogonala R zuzenaren gainean. A prima deitzen duguna. Vale. Eta horretarako, egingo dudana izango da plano bat bilatu. Plano bat, bueno, berez perpendikularra izango dela R zuzenari, pi planoa deituko diot, eta jakinik, nolabait edo, plan hori bilatzeko behar duguna da NP hau. Eta NP hori izango da, lehen esan dugun bezala, zuzenaren vektorearen paralelo. Ongi da. Bueno, ba hori da baina egingo duguna. Pi planoa bilatzeko, nik badakit, batetik, pi planoaren vektore normala izan behar duela zuzenaren vektorearen berdina edo proporzionala. Biak norabide berdina dutelako, paraleloak direlako. Bueno, eta zuzena nola esagutzen duten, landari biderkatzen ari zaizkioten balioak, hau da kasu hontan bat, minus bat, minus bat, izango da vektore hori. Bueno, vektore hori duen plano bat, badakigu itxura izango dula. Osa, izango da lagutxinez, x, keni, ken z, berdin zenbaki bat, oraindik ez dakigu zein, d zenbakia. Baina, pi planoak itxura hau hartzen du, ja dagoeneko. X, keni, ken z, berdin zerbait. Zerbait hori bilatzeko, beste datua behar dugu. Ze gehiago dakigu pi planoari buruz? Ba, A, pi planoaren barruan dagoela. Horrela baldin bada, A puntuak planoaren ekuazioak bete behar ditu. X, keni, ken z, berdin de baldin bada, eta A puntua baldin bada, bi, ken iriren osagarria da bi eta ken minus bat. Berdin de, barduan bi ken bi zero, gehi bat, bat, izango da de. Bueno, horrela baldin bada, zein da gure pi planoa. Gure pi planoa orduan izango da, x, ken i, ken z, berdin bat. Zer de, azaldu zaigu, bat dala. Ados. Bueno, orduan, hori jakinik, urrengo pausoa izango da, leheno bezala, ja, pi planoa baldugu eta errezuzena baditugu, bueno, ba, badakigu proiekzio ortogonala izango dela bien arteko ebakidura. Ebakidura bat egiten badakigu, horrekon bezala. Lehenengo pausoa, zuzena parametrikotan jarri, bueno, ala eman digute. Bigarrena, planoaren ekuazio implizitua, bueno, hori da luguen txelortu duguna. Hirugarrena, planoa eta zuzena ebaki. Bueno, orduan, proiekzioak, markatu, ebakidurak izango duena, izango da, bi ekuazioak bete behar ditula. Bi ekuazioak betetzen dituenez, zuzen, planoaren x, i, oza, x, ken, i, ken, z, berdin bat baldin bada planoan,
plan horren x, y, z, hau ez da minus, x geniken z berdin bat. Bueno, ba, x zuzenaren hartuko dut. Hau da, minus bost gehi lambda. Ken i zuzenaren adala minus bat, ken lambda. Ken z dala bat, ken lambda, berdin bat. Eta zaigu. Bale, ba, kasu honetan, minus bost gehi lambda, gehi bat, gehi lambda, ken bat, markatu. Ken bat gehi lambda berdin bat, lambda gehi lambda gehi lambda hiru lambda, eta minus bost gehi bat ken bat, minus bost beste aldea pasata bost, gehi bat zei. Lambda kasuntan berdin bi. Ados. Hirugarren pausoa, ebakidura egiteko. Bueno, ba, ja lambda daukagula, erre zuzenean, lambda ordezkatu egiten dugu erren. Benga, eta orduan izango benuke. Erre zuzena zan, minus bost gehi lambda, eta lambda da, bi. I zuzena, minus bat, ken lambda, dala bi. Osa, que minus iru, minus iru, eta zeta, izango benuke, bat, ken lambda, ken bi, minus bat. Beraz, okerrez banago, a prima, dala ebakidura, izango da, minus iru, minus iru, minus bat puntua. Proiekzio ortogonala. Puntu A puntuaren proiekzioa zuzenaren gainean. Lehen egin dugun bezala, ja hoi daukagula, ba, simetrikoa bilatuko dugu. A puntuaren simetrikoa, hau gogoratu, izango dela, A bigarrena. Simetrikoa. Eta kasuntan, marrazki honetan, M deitzen duen horrei, izango da, A prima dela proiekzioa. Gatu, proiekzioa. Ondo, baleno egin dugun moduan, orain egin behar dugun bakarra da pixkatau, ogoratu, ez da, nola ateatze genuen hasieran. Puntu baten simetrikoa beste puntu batekiko, bilatuko dugu, eta horrela puntuaren simetrikoa zuzenarekiko ere berdin izango dugu. Bueno, orduan, hemen ere A bigarrena bilatu nahi baldin badez, simetrikoa, gogoratu, O A bigarrena dala vektorea, otik A bigarrenea iristeko, ba beste bide bat jarraituko da. Eta bide hori kasuntan izan daiteke OA gehi bi aldiz A A prima. Lehen egin dugun bezala. Orduan behar duguna da A A prima vektorea bilatu. Hemen beran kalkulatuta daukat. Bai. A A prima izango da A prima kena, bukaera kena hasiera beti. Beraz, minus iru ken bi, minus bost, minus iru, ken bi berriro, minus bost, eta minus bat, ken minus bat, zero. Hori horrela baldin bada, venga ba, A puntua da bi, bi, minus bat, gehi bi aldiz, A, A prima vektorea, esan dugu dela minus bost, zero. Hau da, bi, ken amar, minus zortzi, bi, ken amar, berriro ere, markatu, minus zortzi, eta azkenik minus bat gehi 0, minus bat. Hori izango da, A bigarrena puntuaren koordenatuak.